Janire Solaluze naiz, ni moda diseinatzailea naiz, ikasi nuen orain dela 23 urte, ja, hasi nintzala ikasten. Hasieran, zuen edadean nuenean, ez nekien oso ondo zer ikasi, egunero aldatzen dituen nahi nituenak, eta ez nekien ez da ere moda diseinua aukera bat zenik edo horrelakorik ikasterik zegoenik. Ni gogoratzen naiz nire izeba ezkondu inbertzan, eta berarekin joan ginen moda diseinatzaile baten atelierriera, eta nik, beraiekin joan nintzen. Eta nik ikusi nuen Laura Monge zan, diseinatzaile ora, eta bera nola lanean zegoen, bere marrazkiak eta arroparekin nola aritu zen, txundituta gelditu nintzen, eta hor erabaki nuen, ez nekien hori ikasterik zegoen, edo nola zan, baina nik hori izan nahi nuen. Eta momentu hartatik hasi nintzen, Anderinoekin da galdetzen, da aber nola egin litekeen hori, eta garai hartan ez zegoen hemen ikasterik, eta bai Bartzelonan edo Madrilen zegoen aukera moda diseinuan aritzeko, eta ni Bartzelonara jo nintzen ikastera. Moda diseinuan garai hartan 4 urtez aritu ginen, eta ez da bakarrik marrazten edo josten ikasten, diseinuaren eta historiaren ikuspuntu asko lantzen dira. Patroigintza ere erakutsi ziguten eta josten, hori da gure zutabea edo behar dugun garrantzitsuena. Nik, kontatuko dizuet pixka bat, nire ibilbidea zein izan den. Ni hori ikasi eta gero, hasi nintzen Bartzelonako moda diseinatzaile desberdinekin lanean, eta handikan kanpora jo nintzen. Nik Brasilen bukatu nuen, eta han hasi nintzen lanean. Eta han nire kolekzioak jorratzen hasi nintzen. Gazte diseinatzaileen programa batean sartu nintzen, eta pixkanaka nire kolekzioak ateratzen hasi nintzen. Tailer bat montatu nuen, eta era berean Bartzelonako diseinatzailearekin jarraitzen nuen elkarlanean, eta orduan gora eta bera ibiltzen nintzen. Ikasitakoa, unibertsitatean ikasi nuena oinarria da, eta hori nik uste dut gaur hemendik pasako diren denek kontatuko dugu berdina. Hori hasiera puntua besterik ez da. Bidean, jungo zerate ikusten eta jungo dira gauzak suertatzen, eta horrek aberasten gaitu, eta horrek egiten gaitu beretan profesionalak. Ibilbidearen puntu desberdinetan, nik gero Donostira bueltatu nintzen, hemen beste marka batean hasi nintzen lanean, nirea itxi nuen eta hemen zergatiken hasi nintzen lanean, eta diseinuko beste arlo bat ikusi nuen. Ordura arte nik patroiak egiten dituen da nik josten nuen, momentu hontan lantalde baten buru ikusi nintzen, eta produkzio bestera batean hasi nintzen lanean. Nire lan honekin, Asia inguruan ibili nintzen eta Txinan eta Tailandian produzitzen genuen. Beraz, internalizazio parte hori ere jarraitu nuen lantzen. Eta, prozesu guzti hontan, desfileak, katalogoak, produkzioak, opzio asko eduki izan ditut, moda arloan lan egiteko. Orain pandemia eta gero kutxa kulturren aritu nintzen, aholkulari moduan beste marka eta beste diseinatzaile batzuei laguntzen, eta beste diseinatzaile txikigoak hasten direnean, beraien bidea pixkat markatzen laguntzen. Guzti honekin, moda munduan aukera asko daude non lan egin. Ez bakarrik marka bat jorratzen baizik eta prozesu guztiaren
parte desberdinetan lan egiteko aukera badago. Ikasketak oso garrantzitsuak dira, oinarri hori behar dezu, baina gero kanpotik lan asko egin behar da. Niretzako garrantzitsuena izango litzateke komentatzea, gustatzen zaizuen zerbait aurkitzea, zatio ez da bate erresa, ez bakarrik ikasketak, baizik eta geroko lan munduan aurkituko ditugun oztopo eta arazo guztiak pasioarekin egiten baditugu, dana asko zerresagoa da. Eta azkenean, aurkitu behar dezute, saiatu bertzate aurkitzen zer den benetan gustatzen zaizuena. Eta nire kasuan adibidez, nik aurkitu nuen, oso pozik ibili izan naiz, oso zaila izan da baita ere urte guzti hauetan emandako pauso guztiak, baina, ezagit, niretzako garrantzitsuena hori da, gustatzen zaizuen zerbaitetan aritzea. Eta ez dakit, galderaren bat balin badaukazute edo gero bestela galdetuko diazute moda inguruan edo zer behar badezute. Mila esker.